Ba, lehen, mendin, oen baino gehiago, ote itxin. Txau lan ardi da, gehiago, egon berrare bat zeo, mendin, putre egin da, zaitu inberesetetik, baina oen komerizek, ba, bego bat zerrik, ez di ginok, garbi hori egiten ustu indituk, unda nego 6 azpi urte honetan, kizto aldaketik mendin. Ba, zertara geho eta gutxio zeok, eta orduan, ba, errenta ite zizkiuak eta geho garbi hori zetetxio, bat zerrioik. Negun menditik etortzea ganen ardikin, belar hona jateko. Ta, gu pentsatzen ideak kisto betahi izango genula gauza horrekin. Ba, niko belarra eta niko leku eta azkeneko urte hau eta ikustela egitio, ba, geota belar txarro jatela egiala. Ta, horrez egartzeik, ba, kanpo gez egintzen ari dila, bastarrak, geota gutxio jende garbitzetxik, eta azaliek eta inungo bitxo xelebre guztia azaltzen aitu gamen motet. Da lehen, negun udazkenen menditik etortzen ginen, kanpon arkumen mordoa jaiotze ziguan, nio oin etzio kanpon aik eugitzeik, ba, azadea eta niz ezen hori, belak behi zulatze zizkek, arkumai, zaiz aiotek jo gaina, arditek noiz umi ingo, eta kiston problemazek, kiston problemazek.